gertatu dena Jon Agirre da. Zerbait ikusi duzu? Hau da bera. Egi uzeren bilari garen. Gorpu bat mendian edo lakuan, ala etxetik ies egin eta adarra jotzen ari zegoen gaztetxo bat. Hemen senyora joango zuek, nire semean ondagoen esan arte, hostia! Lehenengoa badakizu. Jon kabroi hutsa da, eta toksikoa. Zuek nik ez dakidan zerbait dakizue. Jon aurkitu behar dugu, polizia baino lehen, eta berarekin hitz egin. Kabroia! Jon bizirik dago! Dago Jon oso trotuta baina hostia! Eskandala! Hangoian gertatu zena mendian geldituko da. Badirudi denek zutela motiboren bat Jon gorrotatzeko. Zerbait gertatzen bazait, agur.